Arratsaldeon errukbizale oro eta gaur Hernani Klub Rugby elkartearen webunean partida jarraituko duzun guztiontzat. Arratsaldeon lantalde osoren izenean eta gaur hemen landare toki rugby zelaian baliteke aurtengo 2021 bateko Espainiako ohorezko B mailako azken neurketa izatea, baina hori gero jakinarazi edo esplikatuko dugu pixka bat geroxeago. Orain esan bezala, errugbi partida izango dugu ikusgai, landare toki zelaitik eskenia, eta esan behar dizuegu gaur azken jardunaldia jokatuko dela. Ez dakiguna da, besteren bat jokatuko demen esan bezala landaren, baina gaur behintzat amaiera du txapelketako bigarren fase honek. Hernanik darama baloia eskuetan, partida hasi zenetik minutu bat bete da, zelai erdian dira erasoan hernaniarrak, eta kontrarioa Galiziako taldea Ourense, Campus Universitario Ourense, jada ezer egiterik ez daukana txapelketa honetan, eta gaur azken norgehiagoka izango du esan bezala Galiziako taldeak. Aldiz, Hernanik gero aipatuko ditugu ñabardura xehetasun asko, baina ohorezko B maila honetako bigarren fase honetako sailkapenean bigarren geratuko da. Lehen postuan Gernika izango baita txapelduna, eta gerokoak, esan nahi da gerokoak, hirugarren faseari ekingo diotelako. Aurreratuko dizugu momentuz, ohorezko B mailan dauden 3 multzoetatik, lehenengo bia sailkatuko dira, beraz 6 talde, eta gero hirugarren sailkaturik onenak, guztira 8 talde. Hernani erasoan partida jada 2 minutu bete direla, eta lehen aldiz gainditu du Hernanik zelai erdiko marra, eta orain zigorkolpea baloiari eusteagatik nolabait uztartze irekie izan zitekena ekiditeko edo baloiari ateratzen ez usteagatik. Hortaz, Galiziarrek jarri dute baloia jokoan eta zuzenean kanpora bidali dute, beti ere Hernaniren zelaiaren 22 metroko, esango dugu, zelai erditik 10 metroko lerrora baino gutxi asko. Esan dizuegu beraz, gaur Hernanik etxean jokatuko du, bigarren faseko azken norgehiagoka Campus Universitario Ourenseren kontra, eta gainerako multzo honetako partidak ere gaur jokatuko dira. Edo gaur ari dira jokatzen. Hain zuzen ere, arratsaldeko 4:00 Gaztedi eta Pasik Belenosek zuten jokatzekoa, edo hasiera 4:00, gero ikusiko dugun partida nola amaitu den. Ez da oso garrantzitsua, bi taldeak ere mailari eutsiko diotelako, eta ez dutelako arazorik izango. Beste norgehiagokan multzoko liderra, Bizkaia Gernikak, Donostiako Bera-Bera, AVK Bera-Bera hartuko du, edo hartu du, 4:00 hasi delako partida, eta orain 6:00 hasita, esan bezala, Hernani Klub Rugby elkartea eta Campus Universitario Ourense. Erasoan jarraitzen du Hernanik, oraingoan alboko sakea irabazita, Pello Perezek jaso du baloia, eta ezker aldera luze eta ongi atera zaie jokaldia, eta badoaz, baina epailea zerbait adieraziko du, aitzin pasea Hernanik egin duena, aurrera pasea. Esan dizuegu, Ourensek ez daukala ezer jokoan, partidarien ohorea esango dugu. Izan ezik, joaneko norgehiagokan, orduan bai estuago izan zirela kontuak, Hernanik 4 puntuko aldeaz irabaziziolako Ourenseri han, Galizian. Hain zuzen ere, partida hartan,
lortu zituen Hernanik 4 puntu. Ikus dezagun, Hernani da orain baloiaren defentsa egin beharko duena, uztartze bildua Ourentzek jarri duelako jokoan, baina beti ere beraien zelaian, ensegu lerrotik 15 metrora izan da uztartze bildu hori, eta orain defentsako ostika da egin beharko dute, Galiziarrek, baita egin ere, eta antxe Ourentzeko ordezkoen eserlekuraino bidali dute baloia, hain justu ere, eta ja baliatuz ditugun laguntzaileak aipatzearren, Kutsal eraikuntza lantegia, ezio poligonoan, Pigmat arizeta materiala eta obretarako materiala eta eraikuntzetarako, eta industrikren rotulazioan aditua. Pello Perez baloia eskuinera zabaldu du, alboko sake irabazi ondoren, eta orain ezkerretara Mikel Perez baloia jaso, ezkerrera izugarrizko korrikaldia eta partidako lehen segua izango da, hain zuzen ere horixe da gertatu dena, Anartze Losegik egin duen segua, jokaldi azkarra eta zuloak erraz aurkituz, 6. minutua bete denean. 6. minutua bete denean beraz, Hernanik ja lehenengo enseio egin du, Anartze Losegik azken korrikaldia egin da. 5 eta huts, eta orain oso erresa dauka, jaurtitzeko Beñat Arizetak. Ezkerretik izan da jokaldia, nik uste dute jokaldi politia izan dela, baina errestasunak ere aurkitu dituzela defentsan zulatzeko, defentsan zulak egiteko. Beñat Arizetak 7 hutsekoa markagailuratu du, Anartze Losegik ezkerretik egindako enseguaren ondoren lor daiteken gauzatzea transformaketa. Iruditzen zait, ez dakit zergatik, gaur Ourentxe ez dela izango oso zorrotza defentsan, ikusi dugun haren arabera. Beñat Arizetak luze eman dio Pello Perezi, Pello Perezi Anartze Losegiren sarrera baliatuz, jokaldia errekaldera, Urume aldera, eta espero dezagun, aurrelariek metrok egin ondoren, gibelekoek, hiruordenetakoek zuloak aurkitzea. Erasoan jarraitzen du Hernanik berriro, orain zelaiaren erdira, eta Enekon horiek baloia, keinua eginda, Erraxamar gainditu du defentsa, baloiari eutsi dio, Santiago Muñozek ezkerrera zabaldu, Mikel Perez zen, present, eta jarraipena ematen diote jokaldiari, baina azken momentuan aurrera hori zaie baloia, edo ez dute behar bada hori izan daiteke pixka bate arazo Hernaniren azkarrek egin nahian jokaldia, antsietate hori, baina gaur ez dauka, ezer teorian behintzat, ezer jokoan Hernanik, ja bigarren postua zigortuta daukalako, sailkapena beraz, baina egiten duen eguraldi epelarekin, eguraldi argia, zelaia bikain zainduta eta gustua emango du jokaldiak bata bestearen atzetik egin ahal izatea. Momentuz etentxoa du jokoak, Ourentzeko jokalari bat minartuta dagoelako. Esan bezala, 9. minutua bete dela, aurretik da Hernani ensegu bat eginda eta ensegu horren gauzatzea lortuta. 7 eta huts. Esan dizuegun bezala, laizter hasiko gara zenbait xehetasun ematen, baina gogoratu behar dugu, azken jardunaldia dela, amaiz zuzen ere 16. eta aipatu dizkizuegu zeintzu diren 16 jardunaldiko norgehiagokak. Esan behar dizuegu, azken partida hemen Landaren, joan zen asteburuan jokatu zutela, Hernanik eta Gaztedik, Hernani gailendu zen, 33 eta 23
irabazita Gaztediri, Gasteizko taldeari. Egia esan, azken partidetan ez alde handiz nagusitu da Hernani, gogoratu aurrekoan, kanpon jokatu zuela Bizkaia Gernikaren kontra, eta han galdu egin zuen, baina oso alde gutxigatik, 25 eta 22, eta horre erabaki zen neurri handi batean, multzo honetako lehen postua, 25 eta 22, amaitu zen Urbietan jokatutako norgehiagoka hori, eta horrek eman dio Gernikari lehen postuan amaitzeko esango dugu denboraldia, edo bigarren fasea. Lehen aipatu bai dizuegu, orain hirugarren faseari ekingo diotela, baina 8 taldek eta ja hortik ikusiko da zeinek egingo duen gora eta zeinek jokatu beharko duen maila nagusiko, Espainiako maila nagusiko maila galdu nahi ez duen taldearen kontra zeinek jokatuko duen. Ea jokoak hortxe jarraitzen du, Hernani defentsan orain, baina beti ere Ourenseren zelaian eta Beñatariz eta plakaje bikaina egin ondoren, Ourensek lortu du uztartze irekian baloia bereganatzea eta orain eskura zabaldute eskuinera, baina defentsan zegoen bai Beñatariz eta bai Mikel Perez ere defentsa zorrotza egiteko, eta orain nahi eta nahi ez ostiko zurrundu dute, defentsa ostikada izan da. Jokoz kanpo adierazi du epaileek eta ongi entzun dugu, eskerrak. 14 zenbakiari jokoz kanpoko adierazi dio, baina Arizetari beraz. Esaten da, azken bola luzean, ikuslerik ez izatean armailetan, gaur bezalako ikusle oso gutxi. Eta zelaian esaten dena iaia, gertutik baldin bada bintzat entzuteko aukera dugu, eta orain, epaileagiri esker, jakin dugu, jokoz kanpo zegoela Beñat Arizeta. Orain, alboko sakea, eskasa aterako du Ourensek, esango genuke, Hernaniren segulerrutik, 30 bat metrotara. Jokoan jarriko dute galiziarrek. Bizkaia Gernikaren kontra Hernanik 3-6 egin zituen, baina 3 jaso ere bai, eta gainera gero ostikako puntu 3 gehiago lortu zituen Gernikak. Hori esan bezala, 14. jardunaldian gertatu zen partida garrantzitsu hori, eta etxekoek, Bizkaitarrek, 25 eta 22 irabazi zioten Hernaniri, Urbieta zelaian. Gero, esan dizuegu, Hernanik etxean jokatu duela Gaztediren kontra, jokatu zuela joan den asteburuan, 33 eta 23, irabazi zuen, Hernani 5-6 egin zituen, Xabi Garmendiak, beste bat Karbajok, Mikel Bidegarai Lapurtarrak 2, eta Beñat Iradi bat egin zuen. Gaur Beñat Iradi ez da 15koan, atseden alditxoa mandio Polidori entrenatzaileak ongi errekuperatzeko, 2 aste barru jokatuko den kanporaketari begira. Pello Perez luze orain, eskuine galera, Beñat Arizeta baloia jaso bai, baina ez du pase ona egin, edo hori egin zaio, eta azkenean defentsan aritu behar, Hernaniarrak 22 metroko lerroan. Mikel Perez bai baloia eskuetan, aurretik Pello Perezek, baina aitzin pasea dirazi du edo Ourensek egindakoa, beraz, uztartze bildua, Hernaniren alde. Ikusi dugu, alaber, 15koan, gero aipatuko ditugu, aurreko norgehiagoken Gaztediren kontra David Pelazek ez zuela jokatu, baina gaur hasieratik dihardu. Gaztediren kontra
Arratibel Erroizenea Adrian lehen lerroan, Iradi Xabi Garmendia bigarren lerroan, hirugarren lerroan Otaegi Mikel Perez eta Kepa Mijango saritu ziren, behatzi zenbakiarekin uztartze erdia Santiago Muñoz, hamarrekin Carbajo, Iker Carbajo, hala ere, eutxiko digu pixka bat jokoari, ensaio egiteko arriskuan zelako Hernani eta baita lortu de. Ostikada luzea eren ostean, partidako bigarren ensegua. Beraz, partidaren hasieratik 16 minutu betetzean, egin du Hernanik bigarren ensegua. Gero hirugarren lerroan, Gazteiren kontra Matxin Collado eta Neko Garzia ditu ziren, eta 15 zenbakiarekin Anartz Elosigi. Beraz, aldaketa bat edo beste, egin du Polidori gaur 15ekoan, bistakoa da, esan dizuet, bi aste barru, partida bakarrera, izango dela kanporaketa, ez dakiguna oraindik ziur zein kontrario izango den Hernanik. Eta horri begira, jakina. Min txikiren bat duten jokalaria pixka bat komeni da ongi osatzea. Eta ondorioz, aldaketatxo bat edo beste gaur 15ekoan, gero aipatuko duguna. Esan bezala, bigarren ensegua, Hernanik 15. minutuan, eta horri esker 12 eta huts aurretik da. Eta orain aukera argitaratzeko, baina oso alboan dauka, hain justu ere EHR lantegiaren iragarkiaren ondo-ondoan parean, ondoan du Ekolan hori ere eraikuntzetarako, zerbitzuetarako lantegia eta adarra hornidurak. Eta orain ona, harrigarria, oso urruti, alboan, baina lortu du Beñat Arizetak azken bolodan, hanka zorrotza erakusten diardu Beñat Arizetak. Pixkanaka, bere lekua hartzen ari da hasieratik 15ekoan, eta horri euste komeni zaio gazteari, jokalari ona izateko. Mikel Perez jaso du goitikako baloia, uztartze irekia, Santiago Muñozek, Eneko Noriega baloiare tinko eutxi dio, eta Santiago Muñozek iriko du ezkerretara. Nik lehen esan dute Mikel Perez jaso dula baloia, baina ez Kepa Mijangos izan da. Eta azkenean, pikin bat jokatu ondoren aurrelariek, uztartze bildua Hernaniren alde. 14 eta huts. 19. minutua betetzear dela. Santiago Muñozek sartuko du Hernaniren alde pikin batekin, pasabidean. Bi uztartzen pasabidean, azkar gainera, eta Mikel Perez jaso du berdegunetik, Santiago Muñoz, Pello Perez, eta jarraipena emanez, eskuinera ezkerrera barkatu, Urumea ibaiera ino, baina badaiak defentsa ona izan delako, azkenean galdu egin dute Hernaniarrek, eta alboko sakea Ourentzeren alde. Hain justu, markagailua eta ordezkoen eserlekuatik 10 metrora, gutxi asko, iragarkia autobusak, Garzia autobusak dituzte parean, Volvo auto lantegia, Arriazu Barazkiak, Hernanin bertan, Zuaz Navar, Diario Basko, eta ongi irabazi dute baloia Galiziarrek, Ourensek hain zuzen ere. Eta zer adierazi du epaileak.
Hernaniren alde momentuz uztartze bildua. Aipatu dugun azken norgehiagokan, hemen landaren jokatutako azken norgehiagokan, jokatu zuten 15ko jokalari ez gain, gero sartu ziren Xabier Lucas, Eneko Noriega, Asier Arronategi, Jon Galdeano, Aimar Gorrotxategi, Pello Perez, eta sartu etzena Martxel Aramendi. Ea, jokaldia, zelai erdian, Hernani erasoan, eta baloia aitzinera aurrera hori zaie jokaldi horretan, beraz, honek esan nahi du, Ourentzeren alde izango da uztartze bildua. Joaneko norgehiagoka, Hernani eta Ourentzen artekoa, badakizue, sailkapeneko fasean behin jokatu zutela kontrarioen aurka, ez joan etorrikoan, eta gero orduan lortutako emaitzak eta sailkapenak gorde zirela bigarren faserako. Joanekoan lehen aipatu dizuet Hernanik 19-23 irabazi zuela Ourentzen, hain zuzen ere, otsailaren 21ean, 19 eta 23 Hernaniren alde. Eta gaurkoz momentuz, erraxago, dihardute emaitzari dagokionez, eta jokoan ere agintzen ari da Hernani, nahiz eta orain erasoan diharduen Ourentzek zelai erdian beti ere. Ezkerrera, armaietara zabalduz, eskola jokatu nahi, eta bat doa Gibeleko jokalaria, baina Beñat Arizeta Erne dago gaur defentsan, eta bere izan da plakatzaile, hala ere jarraitzen du, baloiaren jabe, Ourentzek, bigarren lerroko handitu eta handiekin, lortu ditu metro batzuk, uztartze irekia, eskuinera zabalduko du uztartze erdiak, eskura jokatu bai, baina defentsa ere gainean zuen, Hernaniko defentsa, hor ikusten dugu leia bizian Mikel Perez eta baita Kepa Mijangos ere, eta hala ere, jarraitzen dute Galiziarrek baloiaren jabe izaten. Eskuinera, keinu txiki bat egin, 22 metroko lerroan, euskara ari du, hortxe dago pankartatxoa, lerroan, 22 metroko lerroan, Ikurriñaren ondoan, euskara ari du, eta guk euskaraz komentatuko dizugu partida osoa. Ostikadatxoa bai, erasoan Ourentzek, baina baloia kanpora atera zaie, eta alboko sakea, Erne Beñat, arriskurik hartzea ez du merezi, kontraria gainean dagoenean. Momentuz Hernani bi ensaio egin ditu partida hasi zenetik. 24. minutua beteko da laster. Eta orain defentsan, Hernani alboko sakea eskasa. Atera du, hain zuzen ere, Xabier Lucasek. Baina epaileak baloia ez dela behar bezain ongi bideratu eta ondorioz aukera du Ourentzek edo alboko sakea, kasu hontan uztartze bildua egitea erabaki dute Hernaniren segulu horretik 10 metrora. Eta gainera, beraiek jarriko dute jokoan Galiziarrek uztartze bilduan. Eten alditxoa, bidaz aprobetxatuko dugu, aurreko baten ere esan bagenizuen ere, gaur ere, gogoraziko dizu. Bigarren fase honetan, Hernanik 11 eta 25 irabazi zuen Donostian, AVK beraren kontra. 13. jardunaldian, 37 eta 30 irabazi zion Pasek Belenosi. 14. jardunaldian,
Hernanik 25 eta 22 galdu zuen, Gernikaren kontra, lehen aipatu dizuegun bezala. 15. jardunaldian, etxean, Landaretoki errubizeleian, Hernanik 33 eta 22 irabazi zion Gaztediri, eta gaur azken jardunaldian dugu hemen Landare errubizelaian ikusgai. Erasoan diardu Ourensek, baina litekena da Hernanik lapurtza baloia, uztartze ireki horretan, ba ez, Ourensek jarraitzen du, ezkerretara, ezkerreko alboko marraren ondoan, 5 metrora, eta jarraitzen dute, baloia eskuetan dutela, Ourense taldekoek. Bigarren erdia sartu nahi du, baina ongi geratu dute, ongi blokatu dute, hala ere, ezkerrera eskura jokatuko dute, eta jokaldi ona egin dute, eta baita Ensegoa ere 3. lerroko 6ak. 8ak eman dio baloia, eta azkenean Ensegoa Ourentseren lehenengoa, 26. minutuan. 14 eta 5 3. lerrokoek egindako jokaldian. Giltzak hartu, 8ak, eta 6ari jarri ondoren, ezkerre galekoari, Ensegoa. Orain legezkoa denez, Ensego egin ondoren, aukera dute Ourensekoek beste 2 tanto eskuratzeko. Sailkapenari emango digu gainbegiratua, garrantzi berezirik ez badu ere, lehen postuan Bizkaia Gernika 9 partida jokatu eta 41 punturekin, bigarren Hernani 31 punturekin, 3. Pasek Belenos 19rekin, 4. Gaztedi 17 punturekin, ez du agetaratu, ez du agen artean sartu baloia Ourentseko jokalariak, ostikariak. 5. postuan Donostiako AUBK bera, 11 punturekin, eta Campus Universitario Ourense 6 punturekin. Hori da momentuz dagoen sailkapena. Beraz, asmatu ez duenez agen artean sartzean, markagailuak 14 eta 5 27 minutu bete direnean. Esan behar dizuet, jardunaldi guztiak kontuan hartuta, Hernaniri dagokionez, Ensego gilen zerrendari gainbegiratuta, aprobetxatuz etenaldia dugula jokoan, Ourentseko jokalari batek min hartu duelako, Mikel Bidegarai da lehen postuan, esango genuke, sailkapena balitz, 13 Ensego egin ditu. Jokatutako 15 partiduetatik, 2. postuan Anartzelosegi dugu, gaurkoa kontuan hartuta, Ensego bat egin duelako, beraz, 10 Ensego gaurkoarekin, Mikel Perez 7 Ensego eginda 3. postuan, 6 Ensego eginda eta gaur 7 beste bat egin duenez, Beñat Arizeta 7 punturekin berdinduta Mikel Perezekin. Gero 5. postuan, Abezia 5 Ensego eginda Noriegarekin batera, Eneko Noriegak ere 5 Ensego egin ditu Arroñak. Eta hoien gibeletik, Kepa Mijangos eta Igor Etxeberria, gogoratu Igor Etxeberria, ari dela pixkanaka osatzen bere ebakuntzatik, istripoa izan zuelako, baina pixkanaka, biger gaitze lanetan, Igor Etxeberria. Eta Iruna Ensegurekin, Martxel Aramendi, Santiago Muñoz, Aimal Gorrotxategi, Beñat Iradi, Mikel Imaz, Oier Laskurain eta Franco Di Filippo. 2 Ensegurekin, Iker Carbajo, Eneko Garzia eta Xabat Erroizenea Xabier Garmendiarekin batera, Xaborekin batera. Eta gero ja Ensegu Manarekin, Asier Arronategi, Erik Goñi, Einaut Gorostidi, Ekain Perera, hoiek
genituzke, eta baita David Pelaz, Matin Collado, Pello Perez eta Gorka del Valle esegu banarekin. Tira, joko onda berriro, norgeia dauka, etxeko taldea nagusi, Errani Klub Rugby elkartea, 14:05, 29 minutu bete direnean. Lehen aipatu izugu, orain alboko sakea aterako du Orensek, hor ditugun laguntzaileak, Errani dituen laguntzaileen zerrenda. Eta hori ez gain, Kursal eraikuntza lantegia, gasolindegia Abia Karabel. Beti esaten dizugu zelaitik gertu. Kominter eta Garbi paper gintzan diharduten enpresa. Ezkerretara zabalduko dute eskura Orentsekoek, Armailak dauden aldean, Hernaniren segulurotik 22 metrora, uztartze irekia, borroka handia da, baloia jabetzeko, eta azkenean Orentse baino baloia lapurtzea lortu du Anartze Elosegik, eta baita baloia jokoan jartzea ere ezkerraldea Ibai aldera, Mikel Perezek baloia luze bidali du, eta horren markagailoaren parean, Kepa Miejango zen baloiarekin, Pello Perez, eta hirugarren sego egiteko aukera izango dute Hernaniarrek. Erraz gainera, bi direlako Anartze Elosegi keinua egin du, baina ez azkenean blokatu dute, baloia pasatzea lortu bai, baina baloia kontrolik gabe, Orenseko entzat izango da, eta defensa ostika da, luze, eta baita ez da Galbora atera, David Pelaz antzen hurbil, eta berriro jokoan Mikel Perezekin hirugarren lerroko giltza beheraino jetxi da, baloiaren bila, eta baita metrok irabazi ere, azkarra baita Mikel arina gainera, nahiz eta garaia izan. Eta azkenean aurrera pasea eta Hernaninen alde. Uztartze bildua. Han ere baditu Hernanik zenbait iragarki, laguntzaile direlako, babesleak, Uria neumatikoak, hemendik zelaitik gertu, lantegi aspaldikoa. Alaber Perfait, Biatek beiragintzan teknikoak, eta iragarki parean jarriko du jokoan Ourensek, uztartze erdiarekin, pasabidetik baloia pasarazi, hirugarren lerroraino eta han zortzia, okerez banago Zelanda berrikoak, baloia jaso, eta orain defentsa Hernanik egingo du, baina jokalari azkarra da. Baloia eskuetan zuela, aurrera joan zaio, eta alperrik. Hortaz, ordu erdia pasatxo bete denean partida hasi denetik, eta eguzkia present delarik hemen Hernanin, eta prestatu dute Euskal Herriko leku askotan, baina eguraldi paregabea. Haize pitin bat ere bada. Eta ospero da temperatura. Jokatzeko ez txarra, zelaia bikain, berdegunea soilunerik gabe. Eta Hernani jarri du jokoan, Santiago Muñoz baloia, hirugarren lerrokoek darabilte hanketan Mikel Perezek, eta azkenean biratzeagatik ez apropos, eta holakoetan nahiz eta biratu, baina apropos egiten ez bada biratze hori, berriro errepikatu behar da uztartze bildua. Ea lehen zatiko azken minututan zer gertatzen den, berriro baloia askotan dute Hernaniarre, Mikelek Pello Perezia nahiari, baloia da ostikoz jo,
ailegatu da Beñat Arizeta, baina baloia ezin jasota orain bai. Ez dute ongi erabili Orensekoek baloi hori eta Beñat Arizetak Hernaniren hirugarren ensegua lehen zatiko 34. minutuan. 19:05. Hortaz, Beñat Arizetari orokorrean beste ensegu bat ditu behar diogu. Meretzi eta bost. Esan. Bueno, hemen ondoan nekane daukat, argazkiak atera dena, eta duda bat sortu zaigun, argitzen dugun. Kontu da, Beñat Arizetak beste ensegu bat egin duela eta baita berak gauzatu ere. 21 eta 5 ondorioz lehen zati amaitzeko 5 minutu geratzen direla. Nire apuntetan gaizki ez badut idatzi, lehen ensegua Anar Zelosi egin du, bigarrena baliteke, Mikel bide garaik egina izatea. Bueno, gero argituko ditugu zalantza horiek. Eta orain Kepa Mijangosek ederki hartu du goitikako baloia, Beñat Arizetarekin jokatu, uzartze irekia barkatu, Santiago Muñozek, Pello Perezek luze ezkerretara, eta hurbil Merkatal zentro handiaren parean diardu jokoak, Hernaniren zelaian oraindik ere, zelaitik 8 metrora, 9 metrora, eta orain Eneko Norierarekin jokatu eskura, Xavier Lucas, Kepa Mijangos, indartsuari da Astapenetik, Xavier Lucasen laguntza izan du, primeran, Pello Perezen barrualdera Beñat Arizetari, Beñat Arizeta badoa, baina laguntza beharko du Pello Perezek eta luze Anar Zelosegiri, eta honek gora egin du, eta azkenean, okerrezpanago Pello Perezen ensegua, eharra jokaldia. Pello Perezen ensegua beraz, kombinazio eskuko kombinaketa azken fasean Anar Zelosegik egin dio, eta 26 eta 5 Pello Perezen ensegua. Elosegiren pasea baliatuta. Eta gainera, hagen aurrez aurre du Beñat Arizetak beste bi tanto markagailuratzeko. Beraz ari da pixkanaka, alde hartzen markagailuan etxeko taldea. Beñat Arizetak, 28 eta 5. Hain zuzen ere, 36. minutuan egin du ensegua Pello Perezek. Eta iruditzen zait, laizter emango duela amore Ourensek. Hortaz, Patri Polidori entrenatzaile nagusiak, aurrelari entrenatzailea Otaño ere bada. Aldaketak egiteko aukera izango dute jokalari guztien lana baliatzeko. Bikain hartu dute berriro bi eskutara gibelean, kasontan Kepa Mijangosek darama, edo hartu du baloia ezkerretara, eta Anar Zelosegi sartu da, tartekatu da, baloia lurrean utzi, berdeunean utzi, Pello Perez, okerrezpanago Xavier Lucas, uztartze irekia, Hernaniren 10 metroko marran, eta azkenean zigorre kolpea Galiziarren alde, gainera 10 metro gehiago. Eta txartel horia Santiago Muñozi, 10 minutu beraz, gaurko partidako jokalari titularra
Uztartze erdi titularra kanpora. Santiago Muñoz. Hortaz, azkeneko minutuak, lehen zatiko azken 2 minutuak, jokalari bat gehiago izango du Orensek, edo beste modu baten esan da, Hernanik bat gutxiago. Kepa Miganjosek ongi atera du, arriskutsua izaten da hori, baina ongi atera zaio kanpora ez ateratzeko baloi hori, eta joko handi du Hernanik erasoan Eneko Noriegak Pello Perezi, Pello Perezek erasoko ostika da, defensako ostika da, nola nahi dela ikusi. Iruditu zaigu aurrera pasa izan dela, hemen gure parean izan delako, baina ez. Epaileak ez hori adirazi. Eta orain jarraituko du Orentzek erasoan, beti ere aurrelarien jokoan. Uztartzerdiek eskuinera zabaldu, eta han jokaldia egiten saiatuko dira. Eta baita egin ere, metro batzuk irabazi, eskuin hegaletik, eskuin albotik. Eta orain ezkerrera, hirugarren lerroko giltzak, eren sarrera indartsua. Eta zer adierazi du, joko zigor kolpea Hernanien alde, baloiari ez legalki eusteagatik. Berrogeigarren minutua bete da, partida hasi zenetik, baina etenalditxoak izan ditu partidak, lehen zati honek. Eta pare bat 3 minutu behin epein, pentsatzen dut luzatuko duela epaileak. Azken jokaldia izan liteke, alboko sakea Hernanik aterako du, edo jarriko du jokoan. Orain arte Xabier Lukasek jarri du baloia jokoan, eta oraintxe ere jokalari guztiak dira hilaratzean. Eta bikain jaso du Mikel Perezek, bi eskura, Pello Perez anaia jaso du baloia. Eta orain uztartze irekia. Zigor kolpea baloiari usteagatik, okerrezpa gaude. Eta azkar-azkar jarri dute Orensekoek, jokatu egin nahi dute, nahiz eta Gibeletik aritu markagailuan, Anartzelosegik primeran jaso du, Eneko Noriega orain, 3 laurdeneta jokalaria bailitzan, eta baloiari tinko eutxe diote ezkerre galera, erasoan Hernani, zelai erdiraino ailegatu dira ezkerre galetik. Baina bi defensa ditu, Mikel Bidegaraik, eta uztartze irekia antolatu ondoren, beste fase batean, Eneko Noriegak, luze Mikel Perezi, baloia lurrera utzi du. Baloiari eusten diote, Anartzelosegi orain. Kepa Mijangos. Esango dugu, ote dugu ondo, Mijangos. Baloia ongi utzi dio, uztartze irekiaren antolatu, eta orain eskura jokatuko dute. Justo jaso du Mikel Perezek, baina ez aurrera pasea. Eta ez du haindik amaitutzat eman lehen zatia. Epaileak. Bi aste barru Hernanik jokatuko duen maila zigotzeko lehen kanporaketari begira. Beti ere ona izango da emaitza ona lortzea, jokoarekin gustura geratzea. Landutako jokaldiak egin ahal izatea. Eta momentuz behintzat gauza batzuk ongi dihardute Hernanin. Markagailuan alde aurretik delako. Eta baita agintzean ere Mikel Perezek, Xabier Lukasi baloia eman, uztartzerikia antolatu, justo baloiari uste lortu dute, eta gainera zigor kolpea. Zigor kolpea azkar jokatu nahi zuen Mikel Perezek, baina epaileak esaten du. Zigor kolpea izan den lekuan, atera berdula eta gainera Ourentzek.
Gogoratu behar dizuegu, gaur amaituko dela bigarren faseko ligaxkoa, partida bakarrera jokatu dute lehen fansa sailkatutako 6 taldeek, eta baditugu gaur jokatu diren beste bi norgehiaketako, beste bi partidetako emaitzak. Pase Belenosek 45 eta 12 irabazi dio Gaztediri, Gasteizen, Gamarran. Eta beste norgehiagokan erraz nagusitu da emaitzari dagokionez bederen, Bizkaia Gernika 76 eta huts. 76 eta huts Donostiako beraberaren kontra. Bizkaia Gernikak ensaigo asko egin ditu gaurko partidan, hain zuzen ere 11-12 ensaigo egin ditu Bizkaia Gernikak Donostiako beraberaren kontra. Eta beraberak ez du logikaz ensegurik egin. Esan bezala, 76 eta huts Bizkaia Gernikak Mabi ensegu eginda, eta bestean esan dizugu, errepikatuko dizugu berriro, Gaztedik etxean galdu egin du, Gasteizko taldeak Gamarran, 12 eta 45 Pasek Belenosen kontra. Hortaz, 5 eutsi dio Bizkaia Gernikak lehen postuari, eta guztira gure kontuak gaizki espaldin badaude 46 punturekin amaituko du bigarren fasea. Ourense Erason, oraindik ez da amaitu lehen zatia. 40 izango dira, gutxienez 47 minutu partida hasi zenetik, baina esan dizuegu arauzko denbora amaitu eta etenalditxo asko izan denez, beste 7 minutu gehiago, 8 ere izango dira, burruka latza orain aurrelarien artean, Hernaniren zelaiko 22 metroko lerroaren parean, eta eskura jokatzera erabaki dute, Ourensekoek, baita baloia deskontrolatu ere beraien kontra, aitzin pasea, aurrera pasea izan delako Hernaniren alde. Eta oantxe amaitu du, amaitutzat lehen zatia epaileak. Gogoraziko dizuegu, esan bezala, gaurko multzo honetako azken norgehiago izango dela. Ohorezko B mailako bigarren faseko azken jardunaldia, hain justu ere 16. jardunaldia, azken partida izango dago, beste bia jokatu direlako, esan dizuegu Gaztedik galdu egin duela etxean Belenosen kontra, 12 eta 45, Bizkaia Gernikak Donostiako beraberari 76 eta huts irabazi dio, eta momentuz hemen Hernanin landare toki rugby zelaian, aitzinetik da Hernani 28 eta 5. Laburtuko dugu askar lehen zati hau. Astapenetik hasi Hernani erasoan, eta 6. minuturako Anartzelosegik ezkerretik jokaldia eginda, eta defensan zuloak erraxa aurkituta egin du lehenen segua. Bigarren segua espada beste kontrakorik, Mikel Bidegarairi emango diogu, 12 eta huts, eta Arizetak gauzatu ondoren 14 eta huts. 26. minutuan, Ourensek egin duen segua, 3. lerrokoekin jokatuz, 14 eta 5. 19 eta 5, 34. minutuan, behinat Arizetak ensegua, eta baita berak gauzatu ere, beraz, 21 eta 5. Pello Perezek Elosegiren pasea baliatuta, 36. minutuan, 26 eta 5. Eta azkenik, ensegu horren gauzatzearekin, 28 eta 5, behinat Arizetak lortu dena. Hortaz, 16. jardunaldiko norgehiagokan, azkenekoa, bigarren fase honetakoan, Hernani momentuz aitzinetik 28 eta 5, eta guk atseden hartuko dugu
baita gure teknikariak ere, Joanan Iraola, Kamarak, Garmendia jaunak, eta gero arte. Hemen gaituzue berriro landare rugby zelaitik, bigarren zateri ekingo diote Laster, edo ekingo dio epailean nik orain arte ez dizut epailearen izena aipatu, baina, bueno, Álvarez. Belarmino Álvarez. Izen hori ez nuen sekula entzun, Belarmino. Baina, egunero entzuten dira gauza berriak. Álvarezek jarriko du jokoan. Hori bai, Kirole planta ona dauka, Iraola, epaileak. Kirole asko egin du, gu aspaldi ez dugu asko egin, baina. Hale, orduan ziurtatu dugu, Hernaniren bigarren segua Mikel Bidegaraik egin duela, eta bigarren zateria ekingo diote orain,
Markagailuak 28 eta 5 erakusten duen bitartean. Hemen bada tradizio bat, nik ulertzen ez dudana, aspaldidanik, batez ere Espainiako errukbian, aurrelari gordos deitzeko. Ez digu bate graziarik egiten, egia esateko. Gizen xamarra egotea, baina aurrelari guztiek gordos deitzea, pixkate, ez zaigu iruditzen oso, kontua da, lehen ez dizkizuegula lehen zatian 15-koak eman, baina orain emango dizkizuegu, bistan ditugulako, Orensek lehen lerroan, Jose Luis Rey eta Cesar García ditu arroin, ezker eta eskuin, ospokatzailea aztalkaria, Luis Miguel Pereira. Hain justu Pereira ere bada Hernanin jokalari bat, gero esango dizuegu. Bigarren lerroan, Ruben Suero lau zenbakiarekin eta Oscar Santorum 5 zenbakiarekin. Hirugarren lerroan jarraituko du, nahiz eta Hernani erasoan aritu. 6 zenbakiarekin Jemi Sumi Daboibarabi. 7 zenbakiarekin eskuin hegalean, hirugarren lerrokoan, Oscar Lalin eta 8arekin lehen behin baino egiten aipatu duguna lehen zatian, Falemaka Tatafu. 9 zenbakiarekin, Uzartzerdia David Rivero. Joko zabaltzailean, 21 zenbakiarekin, Jason Miremu Harvey. Hiru laurdenetako lerroan, 11arekin, Santiago Alonso eta eskuin hegalean 14arekin, Alejandro Martínez. Erdietan, 12arekin, Iago Rodríguez eta 13 Josep Thomas Marston. Jarraituko dugu pixka jokua, izan ere Hernani erasoan diardu, Hernanik Orenseren ensego lerrotik 18 metrora, Eneko Noriega baloia jaso du, defentsa ona egin du, baloiari utzi dio, nahiz eta Orenseren defentsa zorrotza eta gogorra izan, 20 metroko lerroraino bidali dute, Pello Perezek ostiko zerasoan, ea jasotzen duen Beñat Arizeta jaso du eta ensegua! Eta ensegua, Beñat Arizeta gaur, hirugarrena du, Hirugarrena du eta bigarren minutuan, jada Hernanik 5 ensegu egin ditu, 33 eta 5 Beñat Arizeta bikain jasota goitikako baloia. Eskuinetik alegia. Bien bitartean, prest da Beñat Arizeta bera, agetara jaurtitzeko, 3 ensegu egin ditu. Beñat Arizetak eta denak segidan. Hain justu ere, 34. minutuan, gero Pello Perezek egin du, egia da, baina gero beste biak segidan. Hortaz, 3 ensegu Beñat Arizetak. Eta orain, hagen artean sartu duenez baloia, baita transformaketako 2 tantoak gehitu ere, 35 eta 5. 35 eta 5. Hemen ikusten dugu Beñat iradi, gaur atseden eman dio Polidorik, eguzkitako bete aurrekoekin, turista bat bailitzan, hemen landare erru bizelaian, marrazein lanak betetzen. Ez dizugu esan, baina Xavier Lukasen ordez, Xabat Arruizenea zelairatu. Horantxe emango dizugu Herraniren 15-koa, baina bien bitartean, 20 metroko lerroan da Hernani erasoan, Eneko Noriega gaur oso aktibo ari da, jokatzen, Erroizeneak jaso du, eta Kepa Mijangosi luzatu dio baloia, aurrelarien joko horretan, zulua egin nahian, Pello Perezek luzean Arzelosek tartekatu da, indartsu, baina lortu du nola edoala kamistetik eustea Harblake. Eta orain, aitzinera doa Xabat Erroizenea, Uzatzirekie galdu egin dute, lapurtu egin dute baloia Gorentzekoek,
handi ardu Anartzelosegi azken momentuan akrobatikoki Beñatari zeta jaso du baloia, erroizeneak eta han zain zegoen Orenseko jokalariak lapurtu du baloia. 20 metroraino iritsi da jokaldia Hernaniren, 20 metroko lerroraino, baina baloiari eutsi eta eraso handi dute Gipuzkoarrek. Txuriz, beti bezala, kamiseta txuri, galtza gorriak eta galtzerriak txuriak. Txuri, gorri, berde. Erroizenea jaso du baloia, uzartzilekia, Pello Perez, keinua eginda bikain, enekori orain, hala ere baloia lapurtu egin dute Ourenseko, ze borroka daukaten aurrelariek hor baloia jabetzeko, baiori eusteko batzu, bestea lapurtzeko, eta azkenean zer adierazi du partidako epaileak, Alvarezek uztartze bildua. Beste aldaketa bat egingo du Hernanik. Ea ba, aldaketak. Carbajo zelairatuko da. Eta zelaia zeinik utziko duen, oraindik ezkea ohartu. Beñat Arizeta. Eskerrik asko nekane. Beñat Arizetaren ordez, beraz, Iker Carbajo. Azken partidetan, desente ari da jokatzen. Ez esango dizugu Hernaniren 15-ko lehen lerroan Eneko Noriega eta Asier Arronategi Arroñak. Aztalkaria orpokatzailea Xavier Lucas, ja zelaia utzi duena. 4 eta 5 Ekain Perera eta Iñaki Otaegi. 3. lerroan ezkerregalean Kepa Mijangos eta eskuinegalean 3. lerroan esan bezala David Pelaz. 8 zenbakiarekin, ja aipatu dugu, behin baino gehiagotan. Giltza Mikel Perez, uztartze erdia, Santiago Muñoz, 10 minuturako egotzi duena epaileak, lehen zatian. 10 zenbakiarekin joko zabaltzailea Pello Perez, ezkerregaletan, 3 laurdenetako lerroan, ezkerrean Mikel Bidegarai, 11 zenbakiarekin eta 14rekin, Beñat Arizeta. Eta erdietan, Eneko Garzia 12rekin eta Aimar Korroñategi 13rekin eta Ibelean 15rekin Anartz Elosegi. Zelairatu direnak gure kontuak ez dizpaude, Xabat Erroizenea. Eta Iker Carbajo. Ja, eguzkia hodeiek estali dute, hemen gure zeruan, eta orain Anartz Elosegi eskura jokatu nahia, Pello Perez blokatu dute, berriro Anartz Elosegi, lasai, zer egin nahi duen begiratu, baloiarekin jarraitu, eta azkenean lurrera bota dute, berdegunera, eta eskuinera berriro jokaldia Hernanik agintzen duela. Eneko Noriega berriro baloia jaso du, luze nahi zion Pello Perezi, baina azkenean aurrera pasea jokaldia moztu nahian, Ourentsek hain justu ere Harbeik egin du aurrera pasea, bai, zerua estali zaigu, erabat, baina tira. Bigarren zatia amaitzeko eharra. Eguraldia, ikuspegia. Hernanien aldetik ordezkoak aipatu ez ditugunak, lehen esan dizuet, Beñat Iradi hor marrazain zela, Adrián Sánchez, Jon Galdeano, Einar Arratibel, Oier Laskurain eta Franco Di Filippo. Segurazki, Beñat Iradi kenduta iruditzen zaigu, gainerako guztiak sartuko dira zelairatuko, adibidez, Einar Arratibel zelairatu da dagoeneko, zelaian ikusten dugulako, berdegunean, Einar Arratibel.
Einar Arratibel eta kanpora edo behintzateia atxeden hartuko dutenak Eneko Noriega. Beste aldaketa bata beste atzetik izango dira orain, dudarik gabe. Eta gainera aprobetxatu pixka bat arnaz hartzeko. Orentzeren ensegua, 26. minutuan lehen zatian egindakoa, 14 jarri duena, Daboi Barabik egin du. Hirugarren lerroko, ezker hegalak. Daboi Barabi. Entzuten ditu jokalariak, elkarren artean hitz egiten, erraz entzuten baita, zuloan non dagoen, non egin behar den defensa. Hain justu ere Peiok esan die zuloa bazegoela, eta baita zuloa egin ere, Mikel Bidegara jaso du baloia, uzartze irekia, laguntza aparte eman du Pello Perezek, kontrarioa lurreratuz, uzartze irekia, eta zigor kolpea, segurazki baloia estaltzeagatik edo, Ourentzeren kontra. Hain justu ere, uzartze ireki horretan, Ourentzeko Jami Sarumi Dabobarabik egindu zigor kolpea. Lehen esan dizugu, bera izan dela ensegugilea, Ourentzeko ensegugilea. Ez dut uste, ez Erraniko eta ez Asteasuko izango den jokalari hori. Behiratu beharko dugu pixka bat, a ber. Daboi Barabi, Jeremy Surumi, hemen daukagu, gure apuntetan, hain justu ere, Fijiarra da. Fijikoa, Daboi Barabi, Fijiarra. Alvarezek adierazi du, aitzin pasea, aurrera pasea gertatu dela, eta orain, alboko sakea errepikatu beharko da, ez delako baloia behar bezala bideratu. Eta jokalari guztiak jarriko ditu Ourentzek, hilaratzean, 3, 5, 6, 7. Beraz, Erranik ere 7. Eta Ruben Sueirok jarriko du baloia jokoan. Lau zenbakian, berez bigarren lerrokoa da. Baloia bereganatu dute. Hain justu ere Oskar Santurunik ongi eutsi dio baloiari, uzartze irekia. Jokoan jarri du David Riberok, eta orain Hernanien defentsa zorrotza, gogorra, baita baloia lapurtu ere, uzartze irekia eta eskuinera jokatzeko aukera. Santiago Muñozek, Pello Perezi, eta eskuinera erabat bikai jokatuz, okerrezpanago, Oier Laskurein zela iratu da, eta berak lortu du baloia. Orain ezkerretara, hemen dago zain David Pelaz, alboko marraren pare-parean. Ea iristen zaion baloia, ez, eskuinera jokatuko du Santiago Muñozek, Pello Perez, Anar Zelosegi tartekatu da, eta enseio parta bere bigarrena gaur Anartz Elosegi. 45. Hain justo, bigarren zatiko 12. minutua. Iruditzen zaigu enseguak egingo dituztela bat besteren atzetik. Kontrarioak ere amore emango baitu pixkanaka. Anartz Elosegi. Bere bigarrena. Eta guztira. Seigarren ensegua Erranik, edo 6 ensegu egin ditu Erranik momentuz. Beraz, garaipenagatik 4 puntuak gehi, ja pensatzen dugu,
enseguengatik ere puntu gehigarria lortuko duela, beraz, 5 puntu lortzeko bidean Hernani orain Iker Carbajo saiatuko da, enseguaren ondoren hagen artean sartzen baloia, pasarazten, eta baita lortu ere. Beraz, 42 eta 5 Iker Carbajok lortu nuen, eta oraindik 14 minutu jokatu dira lehen zatian. Hauek Ourensekoek beste lehen zatian esan dizugun bezala, bazuela jokalari bat Zelanda Berriko, hain justu ere Harvey, Jason Wiremu Harvey. Ingeles italiar bat ere badute, Ourensekoek Marston Joseph Thomas jokatzen ari dena. Beraz, momentuz behintzat, galiziarrak edo espainolak ez diren, 3 jokalari baditu. Eta baita beste jokalari bat ere, hasiera baten ez duguna ikusi, baina gaur 15-eko ari den Tafafu ere Tongarra da, Tongakoa. Eta gu adierazten ari ginen bitartean ze jokalari dituzten atzerritarrak, Hernanik 7. ensegua egin du. 47 eta 5. Anartz Elosegi berriro. Honek ere 3 ensaiu egin ditu. Beraz gaurko norgehiagoka txikian garrantzirik ez duenean, baina Beñat Arizeta ez dagoenea zelaian, igual ensego egiten aurreratuko zaio Anartz Elosegi. 47 eta 5. Egia esan, bigarren fase honetako markagailurik zabalena ari da lortzen Hernani, eta ongi bidean alde handiago lortuko du. Eta ikusi dugu ordezkoen aurkitik zelaira sartu dela Adrian Sánchez, Arroña, eta baloia pausatu duela agetaratzeko Iker Carbajo, eta baita lortu ere 49 eta 5 Iker Carbajok. 7 ensegu egin ditu jada Hernanik. Gehiago izango direla pentsatzen dugu. Ea arnaz pixka bat hartu dugu eta jarraituko dugu jokua komentatzen. Zuen ordenagailuen primeran ikusten duzue, Juanjo Garmendiak ateratzen dituen irudiak, eta Juanan Iraolak hemen kontrolatzen duelarik ordenagailuan. Interneteko kontuak Iñigok ematen dizkigu. Bigarren zatia hasi dela, 18 minute betera, eta berriro eguzkia, presen. Nonbait tarte bat aurkitu du, odeien artean. Argitasuna emateko bigarren zati honen bukaerari, Adrian Sánchez orain baloiarekin. Ezkerrera zabaldu dute eskura jokatzeko, baina defentsak ere jokatzen du, eta baloia lapurtu egin dute Ourensekoek orain
eskuin hegalekoak Alejandro Martínezek bereganatu du baloia, eta uztartze erdiak David Ribeiro jaso du baloia, eta ezkerretara hirugarren lerrokoarekin, jokatu lehen aipatu dizuedan Zabo Barabik, Fijiarrak, eta orain ezkerretara, hiru laurdenetakoen bitartez, Santiago Alonso eta ez dira aparte, Ensego lerrutik Galiziarrak, Hernanien Ensego lerrutik 10 bat metrora, eta orain eskuinera zabalduko dute, jokatu ahal izateko Oskar Santori erraldoiak, gero behiratuko dute ze garaiera dauka, baina oso garaia altukoa da, altuera handikoa, 5 zenbakia esan dugun bezala Oskar Santoriai. Oskar Santorum, barkatu. Baloia bereganatu du Hernanik, lapurtu du alegia, eta orain luze jokatuko du Anartzelosegik, eta bi dira baten kontra, Ike Carbajo eta Mikel Bidegarai, baloia jaso eta badoa, laguntza jaso du Anartzelosegik eman dio laguntza, eta baloia jarraitzen dute, lehen ez dugu esan, baina beste jokalari bat zelairatu du Hernanin, Franco Di Filippo, berak abiarazi du 4. 5. fasea, Adrian Sánchez eutsi nahian kontrarioi, baina ez du lortu, eta ondorioz, Orensek lapurtu du baloia. Uztartze irekia, erasoko ostika da, ez da aterako, Anartzelosegi jasoko du, eta berak defentsako ostika da, goitikakoa, Mikel Bidegarai jokoz kanpo zegoen, urrundu eginda, eta baita bikain jaso ere Gibeleko Galiziarrak. Hain justu ere, Esteban Arean ongi jaso du, bi eskura, eta horrek eman dio aukera jokatzeko erasoan jarduteko Galiziako taldeari. Berriro David Ribeiro jarri du baloian, uztartzaile erdiak. Gustora jokatzeko partida dau dudarik gabe. Zigor kolpea Hernanien kontra. Gure paperzuetan begiratzen ari gara, pixka bat Oskar Santorum, Orenseko bigarren lerroko ze garaiera duen. 1 bat eta 88, 110 kilo. 1 metro eta 88, jeia 2 metroko garaiera Santorum jokalaria, 5 zenbakiak, eta orain Hernania irasoan, bikain, eta azkenean Gorrotxategiren Ensegua, ostikada bikaina eman du Franco Di Filippok, erasoko ostikadatxoa, eta Gorrotxategik egin du Hernaniren 8. Ensegua. Berrogeita 14 eta 5. Aimar Gorrotxategik. Kontraerasoa azkarra, ongi jokatua, eta blokatzeko arriskoa zuenean Franco Di Filippo ostikadatxoa eman du, eta azkenean bikain baliatu du Aimar Gorrotxategik. Hernaniren 8. Ensegua egiteko. Eta oain oso erraz dauka, Iker Carbajok hagen artean pasarazteko baloia. Beraz, partida 22 minutu bete direnean egin du Aimar Gorrotxategik Ensegua. Orain 56 eta 5 Carbajoren gauzatzeagatik.
zortzin segu beraz, gaur gogoratu lehen esan dizuet, jardunaldiko norgehiagokan Bizkaia Gernikak 76 eta huts irabazi diola AVK bera-berari, eta orain Orentsek egingo du ensaio aparta, edo hortxe metro batera geratu dute. Izan ere, Ostikada Goitikakoa bikain jaso du Gibeleko jokalariak, eta Hagen pera ino ailegatu da jokaldia, baina zer gertatu da, uzartze bildua Orentsenen alde, naiz eta Erranik lapurtu baloia. Hori, esan dizuet, Bizkaia Gernika 12 segu indizkiola Donostiako bera-berari, eta bestetik Gaztedik etxean galdu egin duela Belenosen kontra. Partida horrek ez zeukan sailkapenari dagokionez, baina baliteke gero Inigo etorriko zaigu momentu batean, hirugarren fasea nola izango den, ze berak masterra egin du. Eta utziko diot momentu batean mikrofono txoa, eta berak azalduko dizue, master horretan ez gaizki ez duzu, segurazki ondo ikasita dauka. Inigok eta ni baina asko hobeto kontrolatzen du hirugarren fasean nola izango diren kontuak, hori bai. Hiru multzetako lehenengo biek lortuko dute sailkapena, 6 talde, eta hirugarren bi honenek 8 postuak edo 7 eta 8. Orain adieraziko dizue Inigok bikain zer gertatuko den hemendik aurrera. Hori da. Aurreneko 3 postuetan, La Vila, Gernika, ziurtatu dute beraien aurreneko postu hori, eta biharko partidaren faltan, 3. postu horretan, edo Almeria, edo Pozuelo Rugby egongo da. Hernanik, emaitza honekin, hori da, bere taldeko 2. postuan amaituko du, baina sailkapen orokorreko 5. postuan ere amaitu dezake. Beraz, Valencia, Almeria edo eta Madrilgo Pozuelo Rugby izan ditzake playoffeko lehen jardunaldi horretan. Hori da, adiez Belenosek 5 puntu atera ditu, eta bihar Malagak galdu ezkero, gure taldeko Belenosek ere playoff horietan bere txartela izango duke. 8 talde izango direla, kanporaketa horretan. 8 talde lehen esan dugun bezala, eta ez dela izango nolabait puntuen gati sailkatuta, baizik eta 8 horiek izan daitekela bat 7. sailkatua, baina puntu gehiago edo gutxiagorekin, eta nolabaiteko 8ko sailkapen bat osatuko. Hori da, adiez, momentu honetan, 4. postuan talde Valentziarra dago, 39 punturekin, eta 3. Almeria 34 punturekin. Valentziak puntu gehiago ditu, baina bere taldeko 2. denez, 4. postutik ezin du pasa. Almeria kasu honetan, 3 multzoetako lider okerrena da, edo puntu gutxien dituen liderra da, beraz, 3. postu horretan dago. Lehenik eta behin, bere multzoko sailkapen orokorreko postua kontuan hartzen da, eta 2. ja sailkapen orokorra egiteko puntuak. Beraz, Hernanik horregatik, 2. denez, 4., 5. edo 6. amaituko du. Ikusi masterran zer egin dituen Inigok, eta aldaketara edo beste izan daitekelari, baina berak azaldu bezala. Bitartean, bera hitz egiten ari zen bitartean, Ourentsek ensaigo egin du, eta beraz, markagailua pixka bat txukundu du Ourentsek. Hain zuzen ere, 56 eta 10koa jarri du markagailuan Ourentsek. Bigarren zatiko, 28. minutuan, esan bezala, 56 eta 10. Hortaz, esan dugun neurrian,
sailkapen bat egingo da, lehenengo zortzi taldeen sailkapen orokor bat egingo da, eta horren arabera, Inigo esplikatu duen bezala, gerta daitezke kanporaketak, hori bai, kanporaketak hemendik aurrera partidu bakarrera, eta irabazten duena aurrera segituko du. Gero, sailkapen horretan kanporaketak guztia jokatu ondoren, garaile suertatzen denak, gora egingo du zuzenean, maila nagusira, Espainiako maila nagusira, eta bigarrenak kanporaketa jokatu beharko du maila nagusitik jetxi nahi ez duenaren kontra. Gauzatzeare lortu dute galiziarrek, hortaz 58 eta 12 markagailuan. Orain ere, joan zaigu, edo hodeiek estali dute eguzkia. Orain sekoen ensaioan ondorengo transformaketa edo gauzatzea Brankek lortu du, edo gauzatu du Jonathan Brankek. 10 minutu, arauzko 10 minutu geratzen dira partida amaitzeko. Lehen esan dizugun bezala Erranik 8 ensaiu egin ditu, eta Ourensek 2 egin ditu, momentuz. Jokoa pikin bat eten da. Lehen Inigo gogoratu ditu hainbat talde, izan ere, bigarren multzoan, sailkapenean eta horrela azken partidari begiratu gabe, Labila da lehen postuan, 42 punturekin, baina hurbiletik Valentziako kauzuen 39 punturekin. Eta hirugarren multzoan, lehen esan duen bezala Inigo, Almeria 34 punturekin, eta Pozuelo, CRC edo, Pozuelo 34 punturekin, baina kontuan hartu gabe, dituzten norgehiagoka, eta hirugarren postuan Malaga, 22 punturekin, eta hor ikusi behar da, hirugarren bi honenak zeintzu diren, 8koa osatzeko. Multzo bakoitzeko lehenengo biak sartuko dira, hirugarren fasera, eta bi talderik, hirugarren sailkatutako bi talderik onenak 8 osatu arte, eta gero, Inigo gazaldu duen bezala, kanporaketa jokatuko da partida bakarrera, eta hori laizter jakingo dugu, gaur ez dut uste, baina bueno, tira. Hamarren minutu, edo 8 geratzen dira arauzko denbora amaitzeko, eta Erran izango da baloia joko jarriko duena, alboko sakean. Ourentzeren ensegolo errutik 10 metrora, gutxiago, 5-6 metrora, eta Xabat Erroizeneak duenez baloia eskutan, bera jarriko du jokoan, hilaratzen murriztua, 5 jokalarirekin, edo lago beto esan da, luze bai, eta baita baloia bereganatu ere, lerrokatze edo hilaratzearen gibelean, baloia hilaratzearen amaieran baloia bereganatu, eta Erranik 9. ensego egin du, nik uste dut 10. ailegatuko direla, ni zeinek egin duen ensaioa behiratzen bitartean, Nekanek adierazi Di Filipok egin duela.
Nire bista pixkat zatuta baita hau, lausaututa edo. 33. minutuan egin du Hernanik partidako 9. ensegua, Di Filipok. Beraz, 71 eta 12 9. ensegua taldearentzat Di Filipok. Eta orain Iker Carbajo du aukera, beste 2 tanto eta hala lortu du. Gaur Beñentarizetak eta Iker Carbajo bikain fin dabiltza jaurtiketetan. Fin. 73 eta 12. Bueno, apostu egin beharko dugu, 10 zeo egingo dituen edo ez Hernanik. Baloia jokoan, bigarren zatian zelairatu den Orentzeko jokalariak. Hain justu ere, 20. zenbait Jonathan Brakek. Eskura jokatuz, dihardute Orentzekoek, uztartze irekian, ezkerretara zabaltuko du uztartze erdiak David Ribeiro, gala egin du, eta orain berriro ere, ezker aldera handik sartu nahi dute, jokalari handia eta pisu handikoa da, Jose Luis Rey, bat zenbakiduna, eta orain segitzen dute, jarraitzen dute ezkerrera zabalduz baloia Orentzekoek. Ezker egalean, errekaldetik, Urumea errekaldetik, Goizueta inguruan jaiotzen den ibaia, Urumea Donostian bukatzen dena. Donostiara eramaten ditu bere urak Urumea ibaiak. Eta zera dirazi du Alvarez epaileak, zigor kolpea Hernanien kontra. Bai, eta Orentzek 3. ensego egiteko, bueno, ez dauka aukera txarra. Ensego lerrotik 15 metrora, eta eskura jokatzea erabaki dute, lehen aipatu dizuegun 5 zenbaki garaiarekin, Santorumekin jokatu dute, 1,88 zentimetroko garaiera, eta berriro etena jokoan. Zigor kolpea berriro Ourentzeren alde. Lehen aipatu dizuet Orentzeko jokalaria, bat zenbakiduna, Rey. Eta Jose Luis Reik lehen lerroan jokatzen du, biztan da. Eunda markilo. Bigarren zatia eta beraz partida amaitzeko, 3 minutu geratzen dira. Eta bigarren fase honetan, Hernanik laugarren garaipena lortuko du. 5 partidetatik bat galdu zuelako Gernikaren kontra. Ozta, baina bai lehen fasean eta bai bigarren fasean jokatuko norgehiagoketan, Bizkaitarrak nagusitu zaizkio Hernaniri.
Naiz eta bigarren zati horretan, hiruzpalau puntuz bakarrik galdu Hernaniarrek. Eta orain, Ourense pixkanaka uztartze bilduan aurrera egin nahi zuen, baina Hernanik atera du baloia, eskura jokatuz gainera, eta uztartze irekian, baloia jarraitzen du bere eskuetan, Hernaniren eskuetan baloia, baina orain lapurtu egin dute, eta 6 zenbakia gaur Dabora Barabi ikusi duzen bezala, baloi berengatu, uztartze irekia antolatu, eta orain 8 zenbakia Tafafu baloia jarraipena eman dio jokoari, eta berriro eskuinetik, berriro 8 zenbakia Giltza, Tafafu uztartze irekia eragin, Ribeirok ezkerretara, eta hortxe dira Galiziarrak beren hirugarren ensegu egiteko. Ribeiro baloia eskura jokatu nahi zen eskuinera, baina lapurtu edo galdu egin dute, eta Hernanire orain erasoan. Uztartze irekia eta Anartzelosegik pase bikaina egin ondoren, erasoko ostikada edo defentsako ostikada esango dugu, eta ez da ailegatuko, beraz, 10. ensegoa itxoin beharko du pixka bat. Oker ez banago Franco Di Filippo zen ostikada jo duena, azken momentuan, baina baloi urruti joan zaio. 40 minutu, amaitu da arauzko denbora, baina etenalditxoak ez dakit epailea zer erabakiko duen, baina ikuste dute gehiek ez duela luzatuko, gaina markagailua erabat finkatuta dago. Hernanik partidako 5 puntuak bereganatuko ditu, partida irabazteagatik eta gainera enseguengatik. Gehigarrizko puntua. Gaur 9 ensegu egin ditu Hernanik. Eta laizte jakingo dut Hernaniarrek kanporaketan, partida bakarreko kanporaketan zein izango duten kontrario, baino, gutxi gorera pixka bat. Inigo aurreratu dizue, Mikel Perezek zelaia utzi du, Hernaniari buruz ari gara, jakina. Etenalditxoa, eta baliatuko dugu, pensatzen baituko ez duela denborarik emango, beste ensegurik egiteko. Oker ez bagaude, Hernanik aldaketa guztiak egin ditu, bueno, behinat iradik kenduta. Eta Xabat Erroizenea, Adrian Sánchez, Oker ez banago Jon Galdeano zela iratu da. Einar Arratibel ere bai, Oier Laskoen ere bai, Franco Di Filippo eta baita Iker Carbajo ere. Ea azken jokaldia izan liteke, bistan izango duzuena. Ourensek Ribeirok jarriko du baloia jokoan, uztartzen arteko pasabidean, tuneltxoan, eta baita hasiera batean bintzat, eta ongi atera dute baloia. Erasoan Ourense azken ensaioa egin nahi dute, baloia luze xamar, eta ez du jasotzerik izan Alejandro Martínezek. Bai, amaitu da norgehiagoka, bigarren faseko Hernaniren laugarren garaipena. 73-12 Hernani nagusitu zaio Ourenseri, 9 ensegu eginez. Azkar laburtuko dizugu pixka bat bigarren zatia, berehala hasi da enseguak egiten Hernani, bigarren minutuan, Beñat Arizetak 3. ensegu egin du, bere 3. ensegua, 12. minutuan 45 aurreratu dira, Anartzelosegik egindako bere bigarren enseguarekin, 17. minutuan 47-5 Anartzelosegik bere 3. ensegua, taldearen 7. ensegua eginez,
eta gauzatze guztiak Iker Carbajok lortu dituenez, ez dugu aipatuko. 22. minutuan 54 eta Aimal Gorrotxategik, 8. ensegua taldearentzat, eta gero ja, lehen esan dizugun bezala, 9. ensegua egin du Di Filipok, eta Orensek 2 ensegu egin ditu. Hortaz, garaipen bigarren fase honetako emaitzarik zabalena lortu du Hernanik, eta, bueno, pixka bat datorren bi astebururako konfiantza pixka bat lortu, kanporaketa gainditzeko jokatuko duenaren kontra. Zein espero duzu inigo jokatzea izatea kontrarioa? Litekena Almeria. Litekena, baina Almeria. Pero aipature bai, finala izango dela kanpo zelain neutral batean. Bai, Bai, ez dela... San Mamesen igual. Agian, bali, edo anoetan agian ere. Zuzortik txertora. Ederki, bueno, gure partetik, jokalariak elkar agurtzen ari dira, elkar agurtzen dute, biztan dizuen bezala, eta ez dakigu, azken aurtengo 2020-2021 sasoiko azken partide izango den hemen Landaren, gertaliteke hori, eta horrela ez bada, hemen jokatu behar balin dute partida, urrengo kanporaketako partida, urrengo arte. Hori bi aste buru barru izango da, hemen jokatu behar balin dute. Eta aurreratuko dugu, gure partetik, lantalde osoren partetik, bai teknika lanetan eta kontaketan aritu garenok, eta baita zelaia zaintzen dutenek, zuzendaritzakoen partetik, partidan zehar aipatu dizkizu egun babesleen partetik, ongi izan eta urrengo arte.